Olatz Irulegi naiz, EHUn irakaslea, dagoeneko ja 13 urte, eta irakaskuntza arloa da eraikuntza eta efizientzia energetikoa. Hemendik aparte, ere profesionalki kontsultoren moduan lan egiten dut, estudio pribatu batean. Alde batetik, irakaskuntza da nire lanaren erena edo gutxi gora bera, eta bestetikan ikerketa proiektuak bultzatzen eta garatzen ari naiz, hori da, egiten ari naizena. Esaten denez, Europa mailan ehuneko isuritzen diren negutegi efektuko gasen ehuneko 40 gutxi gora bera, eraikuntza sektoretikan dator. Orduan, gure aldetikan esfortzu dezente egin behar dugu, eta nire lana edo ikerketa arloa hori izango litzateke. Helburu nagusiena da eraikinen barruan erabiltzaileek erosotasuna sentitzea. Horrek egiten duena da, guk eroso sentitzen bagera, ez daukagu berogailua martxan jarri beharrik, ez eta aire egokiturik, gure sentsazioa egokia da, eta horrek egiten duena da energia beharrik ez izatea, guk kondizio horiek lortzeko. Azkenean, dira estrategia edo estrategia batzuk implementatzen direnak eraikinean erabiltzaileak ez dituela zertan notatu behar, eta hori izan beharko litzateke. Eta horrek daukan eragina zer da, adibidez, ikaslegoan, eta irakaslegoan ere konzentrazio maila handiagoa lortu daitezke, eta horrek egiten duena da, akademikoki ere lortu ditzaken eroso sentitzen bazera, lortu daitezkeen emaitzak askoz ere altuagoa dira. Nik ikusten dut hau trasladatzerakoan kalera, askotan ere egiten duguna da, berehalakoa irudian bakarrik geratzen gera, eta horrekin arazoak izan ditzakegu. Hortan bakarrik geratzen bagera. Arkitektura noski dela ere irudia, hiria horrela sortzen delako, irudi guzti horiekin, baina nik uste esfortzu pixka bat gehiago egin beharko genukela. Neri etorri izan zaizkit proiektu batzuk, profesionalak, non eraikina edo proposamena zegoen erabat definitua, eta eskatutako gauza bakarra da hori berdea egitea. Orduan, horrek kasu horietan, ezin denean inon ere ezer ere egin, egin dezakezuen gauza bakarra da, izugarrizko prezioa duten sistema azken generazioko sistema batzu sartzea, baina hori ez da egin beharrekoa. Etorkizunera begira, ez dago atzera bueltarik. Hemendik aurrera egingo diren eraikinak, jasangarriak, berdeak, ekologikoak izan behar dute. Beste gauza bada, hauek zer nolako itxura izan behar duten, kanpotik, ez? Eta hortan, arkitektuaren erabakia da, kontzeptu estrategia guzti horiei, zer nolako garrantzia eman nahi dioten, eta ea nola isladatu nahi den hori bai fatxadaetan edo, hori izango litzateke estilo kontu bat esaten ari gara. Baina, printzipioz, eraikin normal batek edo eraikin jasangarri batek ez lukete izan behar, kanpotikan ez genuke jakingo. Gero, erabiltzaileei galdetu ezkeo, esango ze bai, hemen oso ondo egoten da, argitasun asko daukagu, eta ez daukat, fakturaz aparte ez da, eroso sentitzen naiz, eta ez zera gai esateko zergatik. Orain oso argi ikuste dudan gauza bat da, efizientzia energetikoa eta guzti horrekin batera, beste arlo bat lantzen ari naizena da industrializazioa, eta hori enpresen eskutik datorren zerbait da, ez da. Eta nik usten dut hor lana egin behar degula, daukagu gure inguruan, industria eraikuntza sektorearekin erlazionetutako industria oso potente bat, gure artean unibertsitatea esan dezagun eta beraien artean lan harremana edo orain ez dela horren sendoa, agian beste sektore batzutan ematen den bezala, eta nik usten dut hor dagoela etorkizuna, hor lan egin behar degula. Proiektuak garatzeko garaian ere, industrialei bukaeran deitu ordez, ikasi behar dugu proiektuaren hasieratik beraien jakintzarekin eta azkenean kalitate hobeago bat, prezioa ere askozaz ere neurtuagoa lortzeko, ikusten dut hortik izan behar duela egin behar dugun
lana. Eta nik ikerketan alde hortatik jotzea nahiko nuke.